Hau da disertazio bat, hau posiblea da. Normalean, San Agustin hiponakoengan, normalean disertazioak dira zoriontasunari buruz, vale? Edo jainkoari buruz. Bueno, hau da zoriontasunari buruz, ezta? Orduan, normalean, antzekoaren bat izan daiteke. Jainkoaren nahia betetzen duenak arima garbia du eta jainkoaren jabe izanik zoriontsua da, ezta? Orduan, adibidez, hau egiteko, zeintzuk izan daitezke galderak. Adibidez, pues, zer da zoriontasuna? Edo, posible alda zoriontasun osoa ondasun materialak edukitzean? Hori posible alda? Edo Agustinek guzti kontrakoa esaten du. Edo, zer iritsi duzu gizarte konsumistak? Zer nolako ondorioak ekar ditzake neurri gabeko kontsumismoak? Guztiz kontrakoa ez da, gaurko egoera ez da, gizarte konsumista. Zer pentsatzen duzu hedonismoaz? Zein plazer hase daitezke? Edo bihur daiteke gizakia plazeren esklabo? Vale? Hedonismoa. Zer da hedonismoa? Edo zer esaten du hedonismoak? Normalean, sarri askotan, zoriontasuna hedonismoarekin berdintzen da. Ondasun materialak, plazerra, sexua, oporrak toki esotikoetan. Gizakiak bere ahalegin esforzo guztiak bide horretatik bakarrik zuzentzen bai ditu. Gauza horiek lortzeko, ezta? Plazer horien esklabu bihurtzeko arrisku du. Gauzak horien guztiak neurriz egin erabiltzen bai dira, mesedegarriak ger daitezke gizakirentzat. Baina azezinak gertatzen direnean, gizakia kolpatzen dute. Gizakia zigortzen dute. Mindu eta azken batean, plazer horien esklabo bihurtzen da. Benetako zoriontasuna ez da lortzen gizarte konsumista batean. Bestela, beti izango gara gizaki plazeren esklabo. Beti izango gara plazeren esklabo. Baina beste aldetik, ospeak, botereak, ondasun materialen operatasunak, eskaini aldezakegu zoriontasun osorik. Zoriontasuna kanpotik gizakiaren baita sartzen alda, ala barrutik kanpora ateratzen da. Edo nola eman diezaioke jainkoikoak zoriontasuna gizakiari. Agustin hiponakoa, kristau sinestu da denez, zoriontasuna ez du jartzen mundu fisiko ondasun materialetan. Bera, kristau izan horretik, hainbat filosofia korrentetik ibili zen. Gaitzaren zergatia bilatzen eta zoriontasuna lortzen. Filosofia horietan, ibili zen garaian izan zitezkeen plazer fisiko guztiak dazatu zituen. Baina kristau bihurtu zenean, zenbait idazletan argi eta garbi esaten digun bezala, zoriontasun osoa eskuratu zuen. Zoriontasun osoa. Zoriontasun hori ez da aurkitzen aldakorrak eta galkorrak diren ondasun materialetan. Iraunkorra eta suntsiezina den izaki absolutuan baizik. Hau da, jainkoa. Baina arazoa da nola lortu jainkoikoa. Edo nola izan jainkoaren jabe. Jainkoaren jabe dena guztik zoriontsua bai da. Eta hori lortzeko, jainkoikoak profeten bidez etako edo bakoitzare bere kontzientziak azaltzen diona bete behar da. Egia da kristau sinestun batentzat Agustinen prozetutako bidea lagungarria izan daitekeela, zoriontu izateko, baina sinesgarri batentzat ez da bide egokia. Badaude adibidez beste bide batzuk zoriontasuna lortzeko. Adibidez, osasuna, adiskatasuna, maitasuna, ohorea, agintea, ondasun materialak, barne lasatasuna eta bakea. Zuk zer behar duzu zorion izateko. Eta horretaz egin behar duzu disertazioa.